Egunero bide iguala egiten, ja nik uste begiak etxitare egin legitela. Baina, guazen probatzen. Imaginatzen nola egitela kruzaleaino. Jendea eskola, lanea... Eta gu hemen, pelikula ikustea. A ber, ez dago aski. Goizeko 8:00, ja hasiko gara lehenengo pelikulakin gaur. Gaurko planina. Hasteko, un silenz, gero, usted il capitano, o yo capitano, gero Blondi, eta Aquiles. Lau pelikula. Hemengo kartela oso kurioso da, ze Berto Romero urrengo serie bateako jarri debe hau, eta alde hontatik jartzizu, behar otro lado, Juan Bestaldea, eta bestaldetik jartzizu, el otro lado. Serieko titulua. Orduan, bastante gracioso da. Nahiko fresko itugu gara hor kanpoan. Hortaz, bazen gerturatzea. Hain dalako txipistitu be, ez da bindiken bero. Ostra, gustatzen zat hau, Alkatzez indako simbolo bat. Horizonte Latinos. Hombre, kartel dana neko kurioso da. Ba, kursalea sartzen gugea. Eta kursala aparatu gira ikusti gehizuet. Aprobetxatzen, ba, inez da hola indik. Depuis combien de temps? Depuis la perquisition? Quelle heure il était quand vous avez vu Raphaël à l'hôtel pour la dernière fois? Madame Scar, votre fils il va avoir besoin de vous là. Gaurkoa egun luzea izango den sentsazioa daket. Un silencio kostatzat ikuste. Ze pelikula makal, ze kontatzeko gauza gutxi. Kontatzeko gauza importante da, familia baten barruan, pedofilia kasu bat gertatzea, eta horren inguruan dijoa pelikula osoa. Baina, zehose gehiago kontatzea bat zegoen, o forma entretenigarriago batean. O ez dakit, hemen ze zait egiten. Iklu bat? Donosti? Bale, hemen hain naiz behitzen. Ordu bat erditan, Mads Mikkelsen iristeala Maria Cristina, eta Mads Mikkelsenen pelikulako zuzendaria ere bai, Nicolas Hartel. Ea ikusteko aukera dakegun, ordu bat erditan erteten naiz pelikulatik, beraz, ea ematiten denbora area juteko. Eta gero aparte, 4:00 Jessica Chastain. 4:00 atatzen naiz, justo principaletik atatzen naiz, pixka behan duo baldin badator ikusileikeu. A ber, zenba jende juntatzean. Bueno, a ver, este grabado 4 ordutan, baina, eske, ezin izan dut. Pelikula detik gerten naiz, beste aguna eskorrika, gero janin dut, gero ez dakize. Bale, ze ikusi gaur. Gaur, azteko, un silenz. Hau komenta izuet, pixket nola jundan, ez zat gustau gehiagi, aspertu inez bastante, ez da eze pasatzen, pelikula oso. Gero, ze ikusi gero. Gero, Victoria Eugenia jun naiz, eta el kapitaina, ikusiet. Eta hau, bitu, esan berdadak gaurko pelikulatanaetatik, 4 pelikulatatik, gutxienak gustako zitena izango zala uste nun. Baina asko gustazat, eta zinemaldiontako top 4an sartuko zen. Bai, top 3an ebai igual, top 3 ebai. Senegalen bizi diran 2 lehen guzuk Italiara joatea pentsatze be. Orduan, pelikula osoa, nola azteien behaien herritik, eta nola joateien intentatze ben, behintzat, saiatzeie juten
Italia baino, hainbat obstakulu saltau beharko ditu gehien bat poliziakin eta hango delinkuentziakin. Leku bateaino iristeie, baina bertan polizia etortzako diru dana eskatze jo eta diruan truke. Dirua ez baldimak orduan kartzelan preso sartzitu eta kartzelan sartzituenin, kartzelatik erteteko familia deitu behar jo eta familia, soborno bat bezala ditu jo Eta gero aparte, oin, una izena, zein izen da, oin, una izena, hainbeste gustazaten izela akordatzen ez zein dan. Printzipalen ikusiet, ez zion jende asko, eta jende asko ertenin da, salatik, pelikula buka horretik, etan bukatzen pelikula. Ematezun bukatzea sekula, baina ez. Eta hori ez duela duratzen asko, 2 ordu baina gutxillo irautu, baina alare, kostatzea ikustea. Enaiz akordatzen izenakin, zintzan izena. Aquiles. Aquiles historiako personaia horren buruz? Ez da jainko horrei buruz. Da tipo bat, Aquiles izena hori. Besteik gabe. Beste ze. Psikiatriko moroko leku baten eiteu lana mediku laguntzaile bezala. Eta bertatik, psikiatriko hortatik neska batei laguntze jo erteten. Eta orduan, bere etxea emateu, kotxean sartzeu, bere etxea aldea emateu, eta, oin blondi dakez xeritan, baina ez da esperantza hondik, hau ikusteko ere. Gaurko eguna, ez da izen, gaurko eguna, biharko da berobetzen judean. Gero aparte, Mads Mikkelsen ikustea ertei naiz korrika, Il Capitanotik, baina justo, aia hona izenian Maria Cristina, hor hona izen sartzen, ze izin izaten, ei, Mads, argazki bat. Eta jendea ja juten hasi da, eta esan dut vale, perfecto, momentu eharren aia naiz. Justo, minutu bale nuen erten banitzen, orduan ikusiko non, baina ez da posible zen. Eta oin, Laurek zordua. Lauterdik, ustet, Laurek eta Laurdenetan Jessica Chastain iritsi ala. Ez da puntuala iritsiko zen, normalen iztia jatzen jartze joben dagokion orduan. Ikusiko ditugu hemen itituen entrevista hauetan, eta bihar sartuko naiz hor bera. Gaur nahi sartu ez da txixit dute. Así que bihar jungo gea bera, erakutzeko izbet hori dana. A ver, Blondi. Ez da blond, ez da Ana de Armasena. Blondi. A ver, zemos da gaur. ¿Qué voy a estar pensando? Un día así naciste vos. No entiendo por qué me tuviste. Tenías 15 años nada más. ¿Puedes explicar cómo hacías para llegar hasta ahí arriba? Hacelo ahora, a ver. Blondi, sorpresón. En un espero año nahi zitik, Eta oso nahi zen da. Komedia oso dinamikue. Ota osturteko neska baten ingurun dihue. 15 urtekin ume bat eukizun. Ordu noin bere semiek. Eta beak, hori, bizile konpartitze be. Lagunik honenak izango bazin bezala. Dana batea ITB, hori behain arteko dinamika hortan oinarritzea pelikula hau. Eta eze komedia on. Argentina gube uste dara. Txapo, laugarren eguna bukatzeko pelikula ona. Hola errex ikusteko pelikula bat, komedia, lasai. Gaina, ordu terdi eskaz irauteu. Leku haure ez da gaski, alde hortak azatarra. Baina bestaldeaka, hor jendi pasatzen da, así que hoi mani juetxea ja. Eta bihar ikustegea bosgarren egunakin. A ver, ze espero digun bosgarren egun horrek. Venga,